Doktor Deseo taldearen 17. diskoa dugu gaur Bilbon aurkeztu duten maketuen iraultza. Euskara hutsean dauden 13 abestik osatzen dute bilduma. Horietatik bakarra da berria. Gainerakoak urteetan egindako kantek osatu dute. 1985ean egin zuten lehendabiziko ekarpena euskaraz, eta diskoz disko 11 bultzada eman dizkiote euskarari. Haupa, hemen daukazue, gure azken diska, Durangoko azokan aurkeztuko duguna. Da, uste dut 17. Eta oraingoan, dana euskaraz. Pentsatu dugu bazen garaia, nolabait, gure jarraitzaile euskaldun guztientzat oparitxo bat egitea. Ez da, betidanik ikusi dugu gure publikoan artean gehienak izaten zaretela euskaldunak. Eta merezi duzue opari bat. Eta, klaro, kontrolatu ginen, abesti asko dauzkagula ja, gure historian zehar ateratako euskarazko abestiak, eta bildu ditugu hemen. Horrela, nolabait ere ikusten da Doktor Deseoren historia, gure bilakaera, gure garapena, eta hemen ikusi, entzun, irakurri ditzakegu gai desberdinak, egile desberdinen poemak eta hitzak, eta musika desberdinak ere. Zaharrena Ni naiz da, grabatu genuena duela 20 urte edo gehiago, Xabier Leteren abestia, eta horrekin hasi ginen, eta nolabait proposatu genion gure buruari egitea album bakoitzean abesti bat euskaraz, ezta? Hasi ginen bertsio batekin, baina handik aurrera egin genuena izan zen hartzea poemak eta bar, eta guk musikatu, ez? Eta ditugu hemen Edorta Jimenez, Lau Axeta, Unai Iturriaga, Marta Ortiz, Sonia González. Eta azken abestia, maketuen iraultza izenekoa, da Marta Ortizen hitzak, eta jorratzen duen gaia, da hori, nolabait arrazakeria edo aporofobia salatu nahi genuen, eta ere musika aldetik ikusiko duzue edo entzungo duzue bilakara bat egon dela, eta elektronika gehiago sartu dugu, eta horrela. Espero dugu gustatuko zaizuela, Durangoko azokan egongo gara sinatzen, eta hau ere nolabait taularatzeko prestatuko ditugu kontzertu batzuk, udaberrirako izango dira, segurazki apirilean edo maiatzan egingo ditugu kontzertu erraldoiak bakarrik lau hiriburuetan, eta horrela izango da.